Arrate naiz, Asiburu elkarteko kidea, eta aurten euskaraldian parte hartuko dut. Pentsatzen dolako Barakaldon euskaraz bizi aldu dalako. Kaixo, Endikalaen naiz, euskal raperoa, eta euskaraldian parte hartuko dut. Zuei be gonbidatzen zaituzte parte hartzera. Aurrera. Gema Txanit naiz, Barakaldoko udal musika banda lan egiten du, eta euskeraz hitz egiten saiatuko naiz, horregatik belarri prest izango naiz. Itxeru Garzia naiz, Barakaldarra, eta euskaraldia kanpaina honetan parte hartuko dut. Animatu zaitezte zuek ere. Gotzon Hermosilla naiz, Berria egunkariko kazetaria naiz, euskaraldian parte hartuko dut, eta gainera pentsatzen dut Barakaldon euskaraldian sorpresa handia hartuko dugula denok, eta konturatuko garela Barakaldon guk uste baino askoz aukera gehiago daudela euskaraz egiteko. Kaixo, Zora Horriu naiz, Ego Korearra naiz, sukaldaritza tailerra ematen dut, euskaraldian hau bizi izango naiz. Apa, Iker Aginagana, Revolta Permanenteko abeslaria eta euskaraldian hau bizi izatea erabakiot. Zu, Kaixo, ni Maribel Salas naiz. Estoy encantada con esta iniciativa de Euskaraldia, me apunto de cabeza y me comprometo a ser una buena belarri prest. Idoian Zorandia naiz, Barakaldoko bertso eskolakoa eta aho bizi izango naiz. Badelako garaia, euskararen aldeko ekimenak egitetik, euskararen alde egiteko. Anima zaitezu ere. Eso, soy Arantxa, barakaldesa y una estupenda belarri prest, os espero, durante por lo menos 11 días en los que hay que sacar el euskera a la calle. Animaros como yo. 78 urtean, beratzi urtean, Barakaldoko alkartu ikastolan lan egin nuen hasieran eta han jarraitu nuen urte piluetan. Magisterio titulo gabe, baina euskaldunan hitzen da momentu horretan beharrezkoak ziren euskaldunak ez magisterio zeukatenak. Euskaraldian parte hartuko dut.